ekitaldi honetan zehar zuen laguntza beharko dut. Adi egon zaitezte beraz. Galdera esango dizut. Zergatik dago istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan? Lehenengoak izan ginen iristen, eta ikusi genduen gutxi gora bera, 16 urtetako lagun kuadrilla bat, bizikletan zebiltzatela, mendiko bizikletan, eta ikusi genduen mutiko bat lurrean, minaren minaz geldik eoterik ez zeukena, konturatu ginen matraile zurra puskatuta zeukela eta deformatuta zeukan, sugurra puskatuta zeukan, begi bat etzitzaion ikusten, buruan zeukan kolpeangatik, eta odola asko zegoen inguruan, ez da? Esan ez nuen espero ekitalia olakoa izango zanik. Ze pentsatzen nuen, espektakulo bat izango zala, arabak esplikatzen talako gauzak, baina esan bideoekin eta azalpenekin eta pertsonak errealitaten ikuste eta bizi duten gauzekin azalduz, eta bastante impactante izan da. Elkarrekin euste ginen eskoak eta ez ginen, ostras, benetan gertatzen dian gauza diala eta guri den ez baiten gertatu diezaguk egun gauza diala, ardon, preocupantea baita. Torri zian guraso batzuk eta galdetu ziguten ea zein zan hildakoa. Eta ertzainek esan zioten gidaria zala hildakoa. Kasualitatea beraien semea. Iruditu zait oso interesgarria eta gutzat garrantzitsua izan daitekela etorkizunen kontzientek izateko, baina horretaz gain oso gogorra iruditu zait ikustea irudi horiek eta hola. Ze askotan gu ez gara kontzientek, baina holako egoerak oso ugarik dira eta kontu gehi eduki behar dugu. Nik adibidez txikitan jostailu pila izan ditut, beti osaba izebeko paritzen zidatelako, eta nire ama ordea inoiz inork ez du biktimatzat hartu. Fisikoki ongi zegoenez, baina nire ustez bera izan zen istripu horren biktima nagusia. Argi dago ez berak ez nik ez kamilariak ez genuela istripu hori gertatzean nahi izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira. Uste nuna baino dezente hobea, iruditzen zait lortzen dula hori ez, impactatzea eta seguruna hainbat gauzetaz pentsatzen ez dugun edo ohikoak dienak eta begiratzea, gelditzea, begiratzea eta hausnartzea. Ez asko gustatu zait, benetan.